Zehazki Serrano, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ekintzailetza aipatuta beste adibide bat ere aipatu behar dugu. Egia esan Iruñan toki txiki bat eta oso alternatiboa izatetik, orain toki handia sortu zaigu, liburuen mundutik eta gauza alternatiboen mundutik, pentsamentu kritiko bat eskaini nahian, hauek ere ekintzaileak. Bai, ikusten gabiltz, baitu ze liburu den dederra, eta krakera guez, Iruñera, kale nagusiko 54. zenbakirain zuzen be, ikusten zuen 30.000 liburu, eta, saiakerak, ensaioek, eta, pentsamentu kritikue, politikue, filosofikue, zinari buruzkuek, hain errezak ez dienak topaten liburuek biltzen dira, poesiazko liburu zoragarrez depe bai, eta bitu, 3 espazio nagusi esango, laster ikusiko egindako bideoa bertan, liburu den die 2 solairutako, bitu zen leku ederra, kafetegi bet sarreran, kafetegiko, ideia bebai, bertako produktu ileku itxi bidezko merkataritza eta sasoiko produktuek eskaintzi eta gertukuek, dana filosofia bateri lotute duelako, eta goizen ikusi du bebai, biltzeko areto bat, 200 lagun biltzen diena, NGO-lako liburu aurkezpenak eta jente asko biltzen da, eta eztabaidako leku bat, Iruña erdi zen, eta beharrezkoa zana, euren ustez, honen euren berbak entzutien. Katakrak pentsatu genuenean, edo lehen la hormiga atomika zenetik mutazioa eta aldaketa egin nahi genuenean, guretzat gauzari garrantzitsuenetariko bat zen, toki handi bat eskaintzea justu Iruñan gaur egun egin ezin daitezken gauza hori guztiak egiteko. Iruñan gauzenien katakrakera zergaiti sartu behar gara? Alde batetik zorionez eta bestetik tamalez, hemen aurki ditzakegulako beste leku askotan ez dauden materialak. Ikusten dugulako baita ere, edo orain arte, bestelako eskaintza bat izatea hirian dauden beste liburu denda kontuan hartuta, ez? Jende asko egon daitekelako umezurt, zentzu horretan. Lortu nahi dugu modu batean, Iruñean bai politika eta bai kultura pentsatzeko beste esparru mota bat sortzea, esperimentazioa eta elkarlana eskaintzen duena. Eta hemen sail ezberdinetan banatuta, aurki ditzakegu milaka liburu. Eta liburuari lotuak ere ekitaldi asko pentsatzen dira hemen, edo ekitaldiak egiteko aukerak baliatzen dira. Eta goian, erabilera anitzeko aretoa dago. Bilerak egiten dira, asanbladak egiten dira, liburu aurkezpenak. Liburu aurkezpenak, baina 200 pertsona datozenak, askotan gai politikoekin harremana dutenak eta Iruñeko beste edozein toki publikoetan egin ezin daitezkenak. Dokumentalak ikusi izan dira orain arte, hitzaldiak, jardunaldiak. Kantinak egiten duen eskaintza, baita sukaldeak ere egiten duena, oso argi dauka, ze gauza lehindu nahi dituen, ez dugu redukzioaren aldeko aposturik, baizik eta bertako platerrak, mediterraneoaren ingurukoak ere bai, ekologikoak eta bertako produktuekin. Zergatik etorri ere katakrakera, oso toki polita delako, atsegina delako, martxotik aurrera, aste santutik aurrera, edo martxotik aurrera, oso terraza polita izanen dugulako garagardoak edo teak ere hartzeko bertan. Filmoteka bat ere badugu, horretzen ikus daitekena. Lehen Iruñeko Potenkin filmoteka zena, jendearen eskuzabaltasunari esker eta auzolanari esker hemen iritsi zaigulako ere bai. Eta nahi dituzun eztabaidak eta liburu aurkezpenak ere antolatu daitezkelako. Beraz, nolabait, gure ustetan oso apostu biribila delako eta hortaz gain jendearen topagun ere bilakatzen ari delako. Tira bai, jendea hau ari da kontua zabaltzen, hormiga atomika zen lehen, Iruñan oso ezaguna, segurasko gari ezagutuko zen, hormiga atomika, ez? Eta berria ere bai. Eta berria ere bai, ez? Ez alda harrigarri xamarra gertatzen, gaur egun horlako apustu bat, ez? Bai, nire harritu nindun lehenengo aldiz ikusi nuenean, tokiak, neurriak dena da oso gauza elegantia eta Iruñak behartzuen bezalako toki bat nik uste dut. Ikuste zoi lehizuek eta eskola bazan. Egitura badakolakon eta goiko aretuen ikusten dolan egituri, eta bituzte leku ederra dan, eta askotan bilatzen duzela olako lekuek, ezberdinek eta
Askotan, ez dakit, atzerrire guztien indolako lekuek topatzen duz oso atseginet izenak eta eskaragon ohitute gure inguruen, eta hau, beste helburu bat egaz bai, hori pentsamentu kritiko bat, edo biltzeko leku bat, eta beste helburu bat egaz sortutako lekuek, kooperatiben moduen dabiltzen lanien, 12 lagun dabiltzen lanien momentu honetan, eta finantziazioe lortzeko egunkarizetan eta irakurreko zan zuen, bai, zelan ibili dien, alde batetik lortu dute finantziazioe banka etikoaren bitartez edo, bankun bitartez, danak lortzen nahi moduen, baina crowdfunding bat behin zauien, finantziazioen zati lortzeko eta bar, eta oso partartzaile izan nahi dan leku bat, nik onbidatu jendie, ja inbidia jarri dugulez, irudizek jarritxe, euren web horrezen sartutie, katakrak.net, eta hau dana aldatu nahi genuke, ia aukerak dauzen. Juaristi, ez alda albiste hona? Bai, liburu denda bat irekiz beti da albiste hona, eta Donostian ere ustuz bat dagoela antzekoren bat, eta gero eta gehiago zabaltzen ari dira. Hone dauka bentaja bat, justu guten jugun zaitezke datera edo bazkaltza eta biterten liburui begira bat eman, da zo zerosi ez. Bete aukera gehiago izako zerosteko ez da gero, hau oso importantea da, jendea biltzeko edo taldeka biltzeko eta hitzaldiak edo liburu aurkezpenak edo konzertua egiteko espazio bat dena lotuta. Ni posten naiz olako ekimenak ikusita, baina asko posten ez gainera. Gaur hilin 25, gaur martitzena da, etzi, hilin 27 hitzaldi berezi bat egongo dalako aipatu nahiko neuke, ilargian ez da emakumerik egon hitzaldi egongo da, Eider Rodríguez eta Saloa Basabegaz, zer egingo dagoen bertan, esaten dalako, ilargi jolan emakumiegaz lotut eta dauela. Emakumik eskara egon bertan erakutsiko dute, eguneroko objektuekaz, olako berbaldi, feministantzeko bat emon nahi dauie, urrengo egunien, barikuen, jogurina boroba kabaret egongo dalako, kabaret festa ondo, eta zapatuen martxuen egotabeatzien larun batien, Joseba Tapia tximeleta kapitainari kantari egongo da. Orduan egitaragoa beteta, bestelako proposamenak bebai, daleku oso atsegine, katakrak. Hortxe dago, katakrak, beste zera bat, esango du nik ere, beste ekimen bat, beste toki bat, mundu honetan, asko ikusten ez diren bezalakoak, estatu batuetan liburu dendak izten ari dira, eta hemen beste espazio bat, beste gune bat, birika soziala izan nahi duena, Iruñean, hori diote eurek, eta Iruñean bisita asko egiteko aitzaki asko dago, baina katakrak beste toki bat, ez?